Alderdi sozialista eta alderdi jeltzaleak osatzen dugun gobernu pluraletik udalerriarentzat oinarrizko helburu estrategikoetan kontsentsua bilatzen dugula frogatu dugu berriro. Hiri hondakin solidoei dagokionez, Bildurekin lortu dugun akordioak 2012an formazio horrekin lortutako konpromisoetan aurrera egitea suposatzen du, hain zuzen ere hiri hondakin solidoen batzea eta kale garbiketaren inguruko kontratuan jasotako zerbitzuetan. Gobernu honek mailaren beste aldean akordioetarako borondatea duen solaskide topatzen duenean akordioetara heltzen da, eta alde horretatik Bilduk adierazi duen akordioetarako borondatea eskertu nahiko nuke gaur ere. Izan ere, amaitzear dagoen legegintzaldea sakoneko akordioz josita dago. Udalerriak aurrera egitea ahalbideratzen ari diren akordioak.